Hemen gara berriro, Bilbo, momentu batez! Erakutsiko diogu munduari argi dugula beraz. Hartu zuen argiztiak, eskuetan, hasi argiztiak puskatzen beldurri gabe, oraindik ez altxatu. Emango dugu tartetxo bat, danok gure argizpitxoak puskatzeko, decíamos que todavía no vamos a levantar las luces. Vamos a dar un momentito para que todo el mundo rompa su varita. Sin miedo, Beldurri gabe. Eta prest. Prest gara, Bilbo. Bueno, argiak bera eta nau esaten degunean, orduan altxatuko ditugu, ¿vale? Bera. Argi dugu, Bilbo! Dispertsuarekin amaituko dugu! Nau! Orain! Mendon! Unea iritsi! Vamos a terminar con la dispersión, entre todos, entre todas, cada uno desde su sitio, arriba las luces, al chatu argiak. Amaituko dugu, danon artean lotruko dugu, bai, posible da, yes, it's possible. Argiak gora, Bilbo, argiak gora, mugitu. Ikusten da hemendikan. Danon artean lortuko dugu inurriak bezala, bakoitza bere lekutik, bere ekarpen txikia egiten. Erakuts diezaiogun munduari argi dugula, enseñemoles al mundo que lo tenemos claro, dispertsioarekin amaitu behar dugu, dispertsioarekin amaituko dugu. Hay que acabar con la dispersión. Vamos a terminar con la dispersión. Zu ere garrantzitsua zara, zure argiztiarekin besteei elkartuta sekulako argia sortzen ari gara. Danon artean behar zaitugu. Tu también eres importante. Con tu pequeño haz de luz estás iluminando Bilbao. Te necesitamos, danak zeate garrantzitsuak, altxatu argiak, mugitu, aupa Bilbo, aupa Euskal Herria, zorionak! Rankasillatik, udaletxera, argi dugula ikusten ari da, sekulako irudia Bilbo, danon artean, lortu dugu gaur, mugitu alde batera, danak ezkerrera argia, eskubira! Ezkerrera, eskubira! Eta orain, argiak bera, eta esaten dugunean altxatuko ditugu, adi, bera, argiak, nau, orain, Euskal Herrira, argi dugu, dispertsioarekin amaituko dugu, danon artean, bakoitza bere lekutikan, entre todas, vamos a acabar con la dispersión, argi dugu, hau. Ziegetatik, telebistaz, ikusten ari dira, beraz, astindu argiak, ikusi dezatela, argi dugula, nau, orain bukatuko dugu dispertsioarekin, helarazi diezaiegun gure elkartasuna, urruti daudenei, hemen dauden senidei, danon artean, lortuko dugu, aupa Bilbo, aupa Euskal Herria, gora argi hoiek, mugitu, astindu, alde batera eta bestera, aupa zuek, lortu dugu. Imaginatu, gaur hau lortu badegu, zer egin dezakegu hemendik aurrera. Balanean jarraitu, hau pazuek, mugitu argiak! Ez etxi, ez dugu etxiko, danon artean lortuko dugu! Dispertsioarekin amaituko dugu, beraien nahi dute etxitzea baino nez. Ez dute lortu, eta ez dute lortuko, hau pa Euskal Herria, gola argi hoiek!
ikusi dezatela. Ikusi dezatela ez dugula etxiko. Jarraituko dugula, egunero, egunero, jarraituko dugula, gure senideak bisitatzen, jarraituko dugula, lanean, dispertsuarekin amaituko dugula, danon artean. Sarea ehuntzen ari gara, eta danon artean, lortuko dugu, bakoitza bere. Hori da, horrela, indartxu. Y una vez más, abajo las luces, vera, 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 orain, are eta inda. Cuando digamos, cuando demos la señal, entre todos levantamos. Es importante trabajar todas a la vez. Oso garrantzitsua dana que el carrekin egitea. Pres, orain, now, vendo, putatuko dugu dispertsuarekin. Zabaldu lau aizetara mezua, mundu osoan entzun dezatela, bai munduan eta baita bezieretan ditugun lagunak entzun dezatela mezua, bukatuko dugu dispertsioarekin, vamos a terminar con la dispersión, danan artean, posiblea da. Y lo vamos a hacer. Now, orain, con argi hoiek.